Laixiar irratiek batu zaitez gugaz batera danon batera. Iepa, arratzaldeon, hementxe batu gara beste behin. Gaurko hontan Laixiartzen 06. programi egiteko. Eta astion ikusiko zenduen, sarietan bai domekan da bai eguaztenien, gure musika atal barri pasan astien esplikako duen atal hori martxan ipinio gule, ez dakit ikusten jungo sarien, baina hip-hop eta trikitilari saiuk ekin duguz martxan. Eta gaur bakarguz gure magazinen barri asko, baina honen izango liteke, lehenengo eta hemen lagunek salu dau. Hau Asier! Arratsaldeon, Ander. Arraska Leon! Bai. Dan ondo? Edarto, fenomeno. Fenomeno, desietan, ez da? Beti esaten du moduen, desietan. Bai. Daimar! Aupa, Ander, arratzaldeon. Arratzaldeon, ja 6. programi, Bai. Bagoiez, martxan nago doi, aurrerantza, bai. Bai. Lehenengo eta zepetzen gainuen 0 programa hortatik eskinele urtengo, baina ja 6. 6. Zazpi, ez ofizela, 6 gehi bat, esaten da moduen, bai. Hori da. Eta aipatu birko genke, pasan hastien, esan gendule telefono zenbaki bat genkela guk. Da, iguele... Hori lortu bainule, baina... Txarto esan ginen? Ez da posible izango. Oso txarto esan ginen, oso txarto. Ganera mon gainu zen, zenbaki zen berzino bi, eta bizak betxarrak ziren, bat apesamen balizo izen. Eta bueno... Aupa, laixia irratizia izen txizi askerien, ez? Hori da, eske larri improvisetan dugu, da azkenengo orduen, bueno. Beti entreten gara berandu txarto indagunetaz, baina bueno, entero gara. Hartu zuen horrizek eta boligrafu, eta Ander telefono mongozkozu. Apunta ondo, da sare sozialetan ustot ipinio gule ona zein da, baina bueno, por si acaso barrido zabalduko gu. Eta bera da, 6 bost lau, 0 iru, beratzi bost, bost lau. Seguru zau, Ander, seguru? Hau da lo esango nukenik. Bai, hori da, definitibu, Bai, bueno, barrido esango? Ia, repikatu ditu. Bai. 6 bost lau, 0 iru, beratzi bost, bost lau. Oso ondo. Ba, punta, bertan deko zue, edozein gure zue edozein komentari jo, audizue bidali, proposamena, guru zuen edanerako, edo gu asparte hartzi gure bozue, o tarte barri bat sortu, lo que sea, edozetarako, telefonue bertan. Bai, danerako, teknikoek ez etzin jo, baina, bueno, bardin. Eta, bueno, horrez gain, gaur esplikako gu, musika atalien, oin arteko bi azaldu oguz, baina, bueno, beste hirugarren be martxan dau, eta pizkatu horren gani hemengo guber, Markelek esango esku bere barri. Eta bebai gure hau aipatu, jake pasan hastien zintzo gara mintzon, gunean behineko pizkat gai hori jorratu gendun, eta hori dela eta momentuen bertan engendun gure talde txue, egunean behin parte hartzeko. Eta bueno, animetan zaitugu talde horretan sartu desarionok sartzeko, ze datorren hastien ja, astelenien. Bai, emoten daue entzulen gaituela, ezta? Egunean behinekuek, laixia erratizien aipatu, eta gurrengo gunean... Guri itxaroten egon dira. Ja, zabalik. Rirron beza, bien, guri EITB-ek pinezkoen denuntzi dela eta hori egize da, benetan esatzu, hor gabiz gube abogauaz da EITB-ek galtzeko gana ekoz. Laixia erratizien badeko pixu, azkenien, Bai. Bueno, gonbidatu zauzi, horregunean behin gure taldien sartzeko, eta gero astero, jungo gara pizkata iketzen zeintzuk izendien onenak, txarren api igual. Bai, apurra danetik, ez? Bai, puntilla eta lagotze igualdanari horren ganien. Eta bueno, musika pizkatipiniko, ukabil bakarrean, bultzen eskutik, eta gero etorriko gara bueltan.
Zirribarrez mina sentimendu, bihotzera iristen direnak, ilusioz kemen dutxez, arresentiarazi gaituzten, dugandik urrume zain gertu, itxipenok erantzat ez duen eredu arenean, dispertsatutako taupada bat etzean. Lotuz dego batean, ukabil bakarrean, batera ditzagun. Barruak eta kaleak, utza zentzu berean, ta ekarri ditzagun. Lotuz dego batean, ukabil bakarrean, batera ditzagun. Barruak eta kaleak, utza zentzu berean, ta ekarri ditzagun. Etxera, etxera. Etxera. Bueno, bultzen erritmo bizio hau entzunde gero, hasiko gara gure laixi hartzen magazinaz. Eta lehen aiketute moduen, pasan hastien, musika atala martxan ipini gendun, musika atalien bakizu tarte ezberdineko ongo diela, eta gaur tarte barri bat presentako gu, eta horretako, anera gaur gure teknikue top ipini ulanien, eta dei bat sartuko zuzenien. Haupa, Markel? Haupa, Arratsaldeon. Arratsaldeon! Urrinetik, baina hemen zoz gugaz. Hori da, distantziari, baina hortxe, zedugaz batera. Bai, egoeri dauen moduen, hemen legiek errespetaben bidie, eta talde txikizan emiko emetik aurrera. Hori da. Baina, bueno, azkenien telefonoz edo ordenadores edo gaur egun hilik, ez da hilik konezin txoren bat. Hori, baliabideek badeko guz, eta, bueno, tekniko horretan finibilidad, eta, bueno, hemen txegabiz. Da, bueno, zein izango da zura atala, ia? Esplika izkuzu apur bat, zer ekarriko izkuzun. Bai. Bueno, holan laburtute esan da, magazine barretxekue bala, nire negarretxekue izango da. Kontrakue. Hori da, kontrakue. Ez, bueno, brometan izan da, baina, bueno, izango da literatura eta musika nahaztuko dauzen zaiotxo bat. Bueno, nire ustez balagolako uste bat, literaturie gitxindako hotza badala, edo zozer esklusibu dala, edo, eta, bueno, hori apurtzen zaiatzeko zaio bat izango da, eta hain justu horregatik, zozer laburtzu eingot, holan, saio bakotzien egile bat hartute, eta bere inguruko datu batzuk emon, testutxo bat irakurri, eta gero kantaren bat, edo ipinite, bueno, azkenian musikan be, kanta asko dauze idazliek einekuek. Orduen holantzik, holako saiotxo bat izango da, hori, egile bat hartute, eta apur bat jendieri, zozelan ailegetako, literaturan egon aldien, autoriek, bai hemengoe, zein kanpokoek. Hori, inguru guztizetakoek. Orduen, ez dakit, erdi erantzun dozu hemen presteko inoan galdera bat, baina, zeulan orduen literaturaz asko ez dakigun ontzako, asko aporteko gotze honek, ez? Pizka zabaldu gozkuz ikuspegi barri batzu behintzet, ez? Bueno, bai, ni azken zale bat naz, naz besterik, baina, azkenien horren inguruen dibulgeti da asmo, ez da? Hori, ezaten moduen, apurtzi hori idei eda ona zozer urruneku gatza eta esklusibu edana, bueno, beste barik jendiri ailegetako, eta hori, ez dagoela zetan entzun bierro, irakurri bierre txapa bat, horretaz zozer jagiteko, ez da? Hori, orduen, era labur baten eta era errez baten, bueno, pixkat gure idazliek eta inguruko kontuek ezagutzeko aukeri izango zan orduen. Hori da, bai. Eta lehengo zailuen, Joseba Sarrionandia izango da protagonistia, zelan ez, azkenien herriko idazlie, ezaune, karismatikue, eta gainera, bere bizitza politiko gaitu bai, karisma handikue, gaur egune
Habanan bizirana, bertan irlari izetiagatik, eta bueno, horregatik, bera izango da bere gure saioko lehenengo protagonistia bai. Hori da, gure herriko Joseba handize. Hori da. Bueno, hori da, Joseba Sarrionan izango da lehenengo, eta gero burun badeko bat gehiago, Arkaitzkano, Alfonsina Astorni, bueno, ikusiko guz, hainbat, batzundako zagunek izango dira, ez datuk zain beste, baina haber jendi guztaiakon. Da, haupa, aparkatu Markel Mosti, da aparkatu Ander. A ber, nik galdera atxo badekot igual entzuli entzako interesgarri edo, jakitie igual nosokin gogun prest, ez? Ba, saio hau aurkezten sabizi apur bat, eta da saio hau zokin gun, urrengo gunetan, edo urrengo hien, ala nos entzun alko daben Laizia Irratiko entzuliek, tarte barri hau? Bai, urrengo astetik aurrera, ja. Urrengo astein ja emitiduko lehengo programie, sarrin ingurukue, eta gero, bi asteripen edo, olako maiztasun bategaz, jungo gara barritxek zabaltzen. Bueno, berez puntiatara guretzet oneri, eta berez domeka hontan ez, izen gara zure tarte hau politiko. Azkenien gurena noiz aipatu, baina... Hori, entzuliepe azkenien adi egoteko, ez? Aste honetan ez, domekan esan dozu moduen Ander. Hori da, domekan iuntzi zen. Domekan publikau bidan ez, hori, entzuliope egon zaitezi adi, bai sarietan, da bai publiketan dugu nahi bat baliabidetan, hori, Markelen saio barrixe. Da, izena aipatu go? Ez dugu entzun, hori da. Ez dugu, izena edo badeko ala, Markel? Bai, teiatuan deituko da. Teiatuan. Apur bat, ikutu mistikue, lirikue emoteko, pentsat, teiatuan egitziga. Zer begire. Eta zer, zozer gehitzeko ikusenko ni, o...? Ez. Aurrera, programa hona egiten dozuen, da entzun gogu, zen urtuan dan. Bai, ondo hasio gu, así que elkarrizketa borobil joen da. Ez que nun espero lelenguen olako llama bitxartezko elkarrizketi ondo jungo zani, baina, bueno. Da bitu da, positibo, ez? Jabe badoi ez, tarte barrizek eta urtetan, ez? Bitu, badeku hip-hop saioe, trikitilari, oine literatura eta musika ustartuko dauzen teiatuan saioe, da, bueno. Badabiz gauzak eta urtetan, ez? Apur bat Laizia Irratize badeko ja kontenido gehitxu hau edo badekuz ja tarte barrizek entzuteko? Hori, ja Euskal Irratian pare, ja, Bai. Telefonoz deitxek eta... Ganetik. Ganetarik eta... Bai. Laizia Irratiko teknologia ez inzina konparau beste irrati batzutako gaz, Gabize topera. Bale, hoiz izango zan dana. Eskerrik asko, holan direktuen sartzi arrenguan eta... Adi domekan ez, teiatuan saioe, domekan entzungarri okin gugu, ez da, Laizia Irratizen, así que egon zaitxezi adi entzuliope bai, da eskerrik asko, Markel. Bale, eskerrik asko. Venga, gero bai. ¿Cómo explicar? Ya después de tanto tiempo que te fuiste solo y sin avisar. No te puedo olvidar. Y ahorita el calor que me da un trago de vino me recuerda que sin decir adiós cagaste en el amor y te fuiste con el miedo en tu cabeza dando gritos y no te pude cantar a lo borracho 100 rancheras. Te olvidaste que en la vida el que se rinde está maldito y no te pude cantar a lo borracho 100 rancheras. La oscuridad no te dejo ver colores. Te rendiste y
durmiendo la ciudad. Te dejaste llevar. Cuánto dolor que te hizo ser diferente. Y sonando la mala religión, la muerte te engañó. Siempre al revés, fuiste un perro callejero que rondabas amores de burdel que no saben querer. Triste final de esperanzas que se apagan, son más fuertes que las ganas de dar. Mañana un paso más y te fuiste con el miedo en tu cabeza dando gritos y no te pude cantar a lo borracho de rancheras. Y olvidaste que en la vida el que se rinde está maldito. Y no te pude cantar a lo borracho bien rancheras. Zopilotes txirriauzen no te puedes olvidar entzun da gero, beste tarte bati emongo txego hasiera eta azken aldiko efemerideak entzungo guz, hasierren eskutik. Bai, aspalditik efemerideak, azkeneko programien gendune efemeridena izen, zan Gabonetako... Osa, pasan urtetik izan beste guen. Ez, Gabonetako programa berezi horien gendun, ero, munduen egin dien, ero, dausen oitxurak eta errepasauz, ero. Bai. Eta oinguen, gatoz urtarrien gertatu dien gauza kurioso, ero esanguratxo batzuk. Orduen, hile osoku. Oinguen errepasu, urtarrileko errepasuen dio orduen. Errepaso modoko bat, danak, zera importante danak, datu kurioso importante danak ez du zekarri, ze batzuk aukeratuen juz, ze urrengo urterako... Claro, dana bezilek esartu. Dana bezilek esartu, urrengo urteko programa pentsetan, Laiziar irratian etorkizunien pentsau bihuz, entoen popa toda bela du, eta urrengo urterako beste datu batzuk itxiduz. Hori da. Eta gure hasingo gara. Bai, haupa, a ber, urtarri, ze paso da urtarrien edo, ze datu karriguz? Gauza kuriosu, badauz, apur baten Euskal Herritik kanpo hasiko gara, gero jongo gara hurbiltzen, apur baten. Eta, gaur egongo egoera gazero zerrikusi dekon datu etxo bat, hiletarik ero, hiltzerik ero ez dut aipatu gure izen programoetan, baina lehena hoize da, 1823 hiltzan... Eskerra. Ez du gure sartu izen, baina lehenengo kue, hartxe, hiletie. Ba, lehenengo txarra bota eta gero... Hori. Oindala egun da, 28 urte urtarriako 23en hilzan Edward Jenner. Nazuek esango estezuen Norda. Bai, ideari pesteku. Horrosti da, hau tipu hau. Ba, hau izen zan mediku ingeles bat, eta esaten dana ez, hau da, bakunaren asmatzaileero. Bakunia asmatu, gaur egun bakunia, bai teleberritzetan eta bai gure agotan, ez dakit,
egunero biltzen du. Jo, oin beste gairik ez dau, Beste gairik ez ez dago, da, estatu bateko Da bakuna. honegaz zelan hil zan, bakuna bategan zan hilko, ez da? Pentu, ez dakigu zelan izan. Igual bakuna eta zulora. Igual bere bakuna ma probetan ebilko zan ez dakigu. Baina, bueno, antza hau izen zan, lehengo personiero konturetu zana, bitxuero apur baten ilokula bezkero, zelan lortu leke, immunizetiero, esan dugu. Antigorputzek sortzia. Hoxe, bastanga biruela esaten zago, erderaz bastanga deko izena euskeraz. Ikertzen ero horren aurka sortua ben, bakunie, eta, bueno, esaten dabe, bere lanak beste inonak baino bizitza gehiago salbadu zela historizan. Benetan. Aipatzeko iruditu eta... Eskerrik asko, eta... Izena hartu jaku, zen San Barrido... Edward Jenner, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta... Jaio izena gaitik, eta... Dolumine familiari. Bai, hainbeste urte eta gero. Hori da, bueno, aurrera joan da, beste gaur egungo egoraz, beste, bueno, antza apur bateko datutxo batero, 1920 urtien, Ameriketan sartu zen injerrien, burtarrien bai, lege lehorra, ero erderaz Oinunde bat urte. Hori laizia erratizeri itzeko guztetan, bai. Ez, ganera, bizi zaiz bizi tartien, argi elitzan. Ez komatibliek, Zerbezi bidala, bizitzeko, así que... Legiek apurtzeko dauz, así que... Da, bueno, gaur egun tabernan itxiera gazero, geu apur bat eure moduen gabizero. Bai. Gente trampak eta etxen ibiltzen da, bai, ikusi dur, kafe basu eta bai zurituek, gero bai patxarana eta taberna. Grazia indozte, ni aurreko txakolina eskatu da, ikusi dute eruteko kafie, holako tasatxo baten txakolina esposi joen da, gizona, bierrera, txakolina. Bai, garai horretan Ameriketan holako trampa asko egon ziren, kontrabandu eta asko zabaldu zan, esan daigun. Alkola ekoizti eta saltzi edebekatuta egon zan, 13 urtien, 1923 arte. Eta, bueno, beste datu kurioso moduen. Nik hemen laixia erratiko osasun saietik, dinot, hori ez dala osasunerako ona, Ez da bape ona. Bueno, hori argi ikusi izan. Argi ikusi izan, bai. Oin tabernak itxitea ikus, baina sortez, supermerkauetan eta... Bai. Sose saltze uskuet, ezin gara kejau. 13 urte dira esan, eta, bueno, geroztik ja, Ameriketan posibizi die, eta... Da mundu guzti izan, bai. Baina alegria. Bueno, aurrera guez, aipatzi gure geunke bai, 62 urte beteten die, urtarrien bete die, Kubako iraultza amaitutzat ero emonzala. 62 urte, ja. 62 urte pasau di, 5 urte terdi gitxi gora era iraultza horrek, ero esan daigun, eta amaiera horretan fetxa klabe bi, ero data klabe bidekuz, bata urtarrien batien, dino egun erabakigarriz eitzen zala ero, Fulgencio Batistak eguneko diktadoriek ISA ben, Dominikar Republikara ero ISA ben, eta horreri eskerrero, matxinuek, ero revoluzionariuek ero, Labana menpe hartu Galizia ben, eta handik eta azte betera urtarria sortzizen Fidel Castrok, amendeko gure tekniko, Bai. Musika egokiz esartzen, oso. Topera, atento, oso ondo tekniko. Eta esaten emilinase moduen urtarria sortzizen, ja Fidel Castrok behin guaz, boteria eskuratua ben, eta, bueno, gaur egun ezagutzen dugun Kuba, ero... Hasta la victoria, siempre. Sortua ben, ero. Bai, gure Joseba be, handau. Bai, handau. Irakasle, ez da, universidadi, nik entzun degoten agaitek, irakasle da, nik baino gehiago dakizu. Bai, bantza filologia edo hizkuntza arloko irakasle dela, entzun dedekot, ez da, jubilatu modan ja edo. Domeko honetan, atako zuzutu detatik markelek. Da, bueno, emetipe, besarka da bai Joseba antzako, bai, ez da, laixia erratilek. Compadre. Paisano. Edarto. Beste datu bat, 1889 intzan urtarrien 21 bebai, Coca-Cola patenta hoin zan. Jesus Maria. Lehendik egin bintateguen John Perverton. Farmazeutikoek. Abisen egokiz, Bai, bueno, berak asmatuan, urte batzuk garin hau, baina, bueno, patenta honen iri esker, bueno, honen ostera, hasi zan, ja, munduen zabaltzen eta saltzen, hasiera baten tripetako gaitzak eta horren aurkako medizina antzien, bai.
inventau zan, eta gaur egun mundu mailan saltzen den markarik potentiena. Edari munduen mintzet. Gentiri guztienako arratoien kontrako benenu eta bai, gentiri emotetxea prueba. Coca-Colea? Bai, bueno. Lehenko bider zentu dugu. Coca-Cola litro ugeri eranda dekuz. Baina ardau egaz konpondinen asuntu, likorrak inaztuteko balibrien da asko guztien jako. Ardau merkiaz, lako guztu. Edarto sartzen jako, da, bueno, eskerrak Jon Perberto neri, Coca-Cola inventau belako. Haupa, Perbertan. Da oso, ondo. Beste, zera bat, Wikipediak bete dauz 20 urte. Aupa Wikipedia, solizionak. Wikipedia gure iturri nagusienetariko bat. Jakintxu egin gaitu, jakintzaren iturri eta ez jakintzaren iturri. Bebaiz, bueno, ezinleke fiau, guztiz ezinleke fiau Wikipediaz. Baina, bueno, urtarrian, 2001ko urtarrian hogama bostien parkatu, lehenengo inglesezko edizinua urten zan, eta jakin dugu entrau gara, 2006ko urtarrien 26en, euskerazko Wikipedia 5.000 artikulora ailega usala. Aupa, oso ondo. Hemen be parkatu mostie, baina aipatzeko antza badauela, Durangoko Andraguni edo, badau horre mugimendu bat, antza badabizela Wikipedizara igoten, emakumezko esanguratsuek edo zerekusi okina bena historizan, emakumezkuen bizitzak eta informazioe egoten Wikipedizara, da, bueno, agertzen estien zerak. Da, euskeraz bebai, así que haupa Andraguni eta haupa Wikipedia. Da, haupa Wikipedia. Edarto, jarratu daizela, da euskerazko Wikipedia injartzen ero esan daigun. Gaur egun, 370.000 sarrera dauzizze. Euskeraz? Euskeraz. Oso ondo. Eta, bueno, ona jarratu daizela, aurrera. Bueno, jak euskeria aipatu dugun, apur baten Euskal Herrire hurbiltzen joango gara, ondino eskara ona jauko, baina Katalunianengo paradatxue, 5 urte pasau die, pentsetan dute ez tegetemen apuntaute, urtarrien 12en, 5 urte beteziela, Carles Puigdemont, Kataluniako president, izendatu ebiela, bueno, beregaz hasi zan apur baten gehiago independentziari buruzko referendum hori berotzen ero esan daigun, da azken lortua bien, 2008. Bera piztuan labi, ez da? Bai, bueno, berak ipinitzone arpeiza ero imagena esan daigun. Eta, bueno, azken lortua bien, urriak, 2017ko urriak batien lortua bien, eia ben. San Migueletan, hori. Bueno, eta bat ematen urte unien. Ai, gure teknikoen urte guni akorda bez ni. Tekniko efemeridietan behartzen eta. Edarto. Da, honegaz ja, Euskal Herrire torriko gara. Etxera. Bueno, hemen, zelan, afektau duzkunero, zelan esangot. 15 urte beteten die, tabakoaren aurkako legea injarrien sartu zela. Baina hemen, bueno, ego Euskal Herrizen bintzet. Noi, tabernetan. Lehenengo eta behin, 2006en sartu zen lehenengo legi erosan daigun lantoki publiko eta pribatuetan, entzadunio tabernetan alzan. Lantoki publiko eta pribatuetan debekatu zen, erretie, eta baite gune kulturaletan. Eta handik 5 urtera. Bota, aurrera. 5 urtera izen zen, baite urtarrien, urte barriz sartukeran ero, esan daigun. 2011an, 10 urte beteten die, legedi barriz sartu zala, 2006ko legediz moldatu egin zala, eta hor bai galarasi zala, debekatu egin zala, espazio publiko danetan erretie. Espazio publiko sarratuetan, izango da? Sarratuetan, bai. Aire libreen dauzenak, beste kontu bada, espazio publiko sarratu danetan. Dano gaitzeko, tarnetan, aretuetan. Gaur egun dekun legedize eta gaur egun ezagune denetana. Hori, lehen normala zan, ez? Nik iztot bizi izan behitzet nik gaztia buenaz, baina lehen bai ikasgeletan, bai, bueno, tabernetan bizi izan dut. Bai. Da, bueno, beste hainbat lekuten, autobusien, dan alakue, erreal zan, ez da? Hospitaletan, erreal zango, egiz esan ez du asko bizi, bai tabernena, momentuen bostiza txarra zero hartu genduen, etxakun asko guzta berretza jogu ginen hori, nik epoka horretan. Baina, esan bidea ondo daula, Eta, baina bai, esan bidea oso ondo daula. Ni erretza baina ados no. Bai, egiz esan da, lege hon bat esan daigun izen zala. Bueno, Euskal Herrien beste datu kurioso bat, eurten Alabesek, Deportibo Alabesek 100 urte bete dauz. Glorioso. Ero babazorroak. Babazorroak. Moduen.
Babasorrak. Urtarriak Babasorrak. 23en, betea bezan 100 urte. 100 urte. Eta, bueno, badabiz hor, hori, centenario eta mendeurrena ospatzen. Hombre, isorretako banderi behitzako, alabez epemiko dau. Ia ba, alabez zela inzto. Bueno, glorioso, zorizionak alabezeko talentzako. Zorizionak, eta, bueno, ez dakit, emaitza honak inero... Teniko berandu zabiz. Toniko lanetan deko horre alabezen himno ero epintxakotan. Bardina, zu segir. Baina, bueno. Segur ez da etxu, baina aurrera. Hau pateniko. Lortzen gozu epinia. Gero entzungu, bai, venga, ekin. Aurrera jarraituko. 44 urte beteten die bai, 19 bete ziren Ikurrine... Andersen zabiz. Nervioso ipinina, esparkatu. Bai, Ikurrine aipatu dut eta sobresaltu. Bai, urduri. Ikurrine berriz legeztatu intzala. Ordura arte, bueno, bai, Primo de Riveran diktaduri eta Frankon diktadurian zeran, debekatuta egon zan, isunak eta kartzela zigorra pini aldotzuen... Ikurrinera guztiarren? Ikurrinera erakustearren edo ataterren, bai. Eta 1997 barrio legeztatu intzan, eta horregaz lortu izan, bueno, alizien gendun barriro, udaletxetan barriro pini alizien zan, balkoietara buelta usan, eta erakutsi alizien gendun, zer da, alabezen himnue? Alabezen himnue? Entzuten dugu fonduan? Zer entzuten da? Ia, bajo. Eman volumena pura, ez dugu entzuten da. Arboa, coño, vale. Beniko, fin dabil, da ja urrengo temara Be, oine ikurriñaz horretzen, oine biune da debekatu beste bizek, Zeintzu? Oten die beste bandera bi udaletxetan be, kurriña eta beste bizek. Bueno. Bai, kurriño bakarrik itxi biu. Debekatu pinitxera gure lekuen baina amenez. Inaurri. Edarto. Eta, bueno, beste zera bat, 22 urte bete die, aurten bai, Garak bere lehengo atala ero argitaratu abela. 1989ko pentsan dut, 30 urtarriak 30 izin zala lehengo atala ero argitaratu intzana, egin sarratu da 6 eta, Titeu. Bueno, gaur egun jarraitzen du, gara irakurten. Bai, eskerrak. Da, hola jarraitu da egon. Eta, bueno, amaitzeko datu, azkeneko datu kuriosue, 9 urte pasau die 2012en Kutxa BBK eta Vital Kutxa fusion hauen ziela. Hori bai, hori ona. Ai, ama. Gaur egun geizenok ero askok... Da hori urtarrel baten baso zen. Bai, urtia hastiaz bat. Hori da, urtia hastiaz bat. Eso. 2012en 9 urte esan dute moduen, Kutxabank sortu zala, eta, bueno, gaur egun geure... Junta usien dirudun batzuk eta beste dirudun batzuk. Lehen iru lapur ziena, oin lapur handi bat. Hori da. Zarontzako bardina dekuen. Bueno, iru zerantzako. Ba, ez totxigu zorizon nahi emongo, Ez, honek ez da. Kutxabankeri papez. Zorizon du ez duzengo, baina, bueno, jakin dugu, ez dakit. Jakitxe beti da ondo. Eta, bueno, Zorizontzi asko gustatzen jakunez, azkeneko... Zorion agurrak. Azkeneko preparatu dut, bai, hainbat Euskal Herriko ero hainbat personaje famosuen urtegunek izen die, klaro, guri epe bai. Ezagunek. Bai, bueno, ezagunek badie batzuk. Ia. Gaizenak, Jesus, Euskal Herriko edidanak, eta esangotaz, orden kronologikoen esan daigun, eta... Bota. Aurrena, da hoxe, Zorizonak danontzako, eta fuera. Urtarreia bizen, hasi muniain, eta 39 urte betea esan, Zaraustar surflarizero, hasi muniain, ezagune. Gazto jate hola narpego eta esbegin. Bai. Nipe beste basala petxan dagoen, Zorizona, baina bai. Bai, beste entxufaba. Beste, igual konfundiuten hau ni, hasi muniain, bai surflarize da, ez da? Bai. Jarratxu surfien, Baita nere aliaseko geta pasazpi urte bete dauz. Bai, txikiten hor betizun da ikusten gaino. Bai, txikiten geube txikiz eginen orduen da... Bueno, txikizek ez da, gazti epai. Gazti. Bueno, segidu. Sin más, aurrera. Urtarria 6-en, bete gazan urtiek, Benito Lertxundik, 79 urte. Haupa, Benito. Orioko trobadoria. Eta... Baite, Labasuk, Elena Caballero, deko izena berak, Labasu rapera... Haue, raperie, ba iguele hip-hop tartien aipatzeko ez da, iguele... Urrengo saio baterako, Zorizon dugu bertatipe bai, da ipiniko bere kantaren bat edo. Hori da. Haupa Labasu, hip-hop entzuzue.
Urtarriak zazpizen Julen Guerrerok, bete abesan Opa, berro, eta Julen! zazpi urte, Julen Guerrero. Apa! Zortzi zenbakiarekin. Atletikekoe. Eta, bueno, zorizona berintzako. Amarrien, Iker Jimenezek, 48 urte. Iker Jimenez. Zema urte? 48 urte. Ah, Iker Jimenez. Ba, gazte da, ezta? Gazte, ondo mando ditzen. Bai, misterizu gazala ondo izten da, bai. Bai. Hori izango da. Hori bizi zaitez bizireko. Hostik, ona hori. Vale, ama bizen Oier Zeharrak, 44 urte bete esan. Oier, pelotari mitiko, Baite, vale, gure tekniko dabil topera, adi, ama bizen bete esan gure Oierrek, bai, Oier Zeharrak bakarrik ez. Oier. Ama bi ez dut uste. Ama sei. Ama sei. Ama sei. Bai. Zorizionak, Oier. Opa, Oier. Zorizionak. Vale. Ama zeizen, bueno, ama bizen Oier Zeharrak eta ama zeizen Oier Ator kantarik. Amazazpizen, zorizion du biu, Eneko Sagardoi, gogeta zazpi urte bete esan. Nauzina, aktoria la naizie. Aktoria. No, pentsabit, no? Wikipedian agertu izate. Bikixe die eta nik ez dakit pakotza izena, nik abitxina gaitik ezagutzen duaz. Bestie, esan dugu. Vale. Kariño esango txegu bestie. Bai. Zen deko izan. Ander da. Ander. Zoizonak Ander eta Eneko. Bilori, bai. Hemen ez zizen, Asier del Hornok, 40 urte betea bezan. Beste Asier bat, gure teknikoek eskue altzau dau, haupa Asierrok. Hogei zen Sebastian Lizasok, 63 betea bezan, Sebastianek. Apa, Sebastian. 23en Maialen Iriartek, 58 urte betea bezan. EH Bildu lehendakari gaize, eta bueno, kasetari zebera, Donostin jaioa pentsa dodala, baina bai, Durango bizi dana, eta bueno, bere seme alabak, dana die semiek. Bere semiek, Durangarrak, eta ingurukuek, bai. Bai, beste presentadore bat, teleberriko beste aurkezle bat, Jerai Dia Zikaran, 28 atzo, bai, gaur eguneko aurkezliek 33 urte betea esan, ez dakizuen orden? Ez, baina zorizionak, galan dabe, gaur egunen, gabetan egoten da pentsan dut, azte bet jartien, eta, bueno, 33 urte dauz, ondarrutarra bera, zorizionak. Eta gaur, 29 zen, amaitzeko, Alex Ubago zorizion dugu. Oi, técnico fuera de juego, arrapau. Mítico, bai. Hemen Alex Ubago kanta bat, digongo esan. Bueno, me muero por conocerte, eta holako zerak deko ze oso. Da gaur be aspeko pelotari da botilleru dan Francisco Javier Orun Altuna. Javi, zorizona die, bai, berurtegune da gaur. Zorizona. Pelotari je, hartzaine, botillerue, ganetik. Polivalente. Etxeako moduko tipo. Polivaliente, esango nuke. Polivaliente. Zorizona Javi da bizarka da bat, laixia erretik. Bai, zorizonak eta urte asko itxen gehiago betetik. Espero bai, ez ustela. Urte askotako, beritxe egun horretan. Eta, bueno, ja maitzen joeteko asko luzetu gara, eta ente hau gara, atzo 19 urte bete ziela, Barritxarraken bizai berriak abestia grabatu zala, estudizuen ero grabau zala. Atzo 19 urte. Atzo, esan 19 urte. Jo, ez lan posan denpori, 2002ko gaztetopagunerako, elorrizoko gaztetopagunerako sortu zan abestize. Eta, bueno, abesti honegaz, itxingo zaitu hau entzule. Eskerrik asko, Asier. Eskerrik asko zeueri, hemen komentetan egotiarren. Aimar eta Ander, eta teknikoeri, adi egondata lane itzelan joskute. Gogorrazi da, baina. Bueno, ezin kejau gure teknikoaz. Hoize, urrengo arte entzule, da eskerrik asko. Hala, gero arte. Mendeetan barrena, gordea, harri bat bihotzian. Lanekin ez ordea, herri bihurtua, taupaka bakoitzean. Irakaneko zubi, ta geroaren irudi. Elorri xauzutane, bindar eta biaki. Zeru zati honetan, zara
Bueno, efemeridean ostien, gaur bintzet jakintzu hau jungo gara hogera. Ba, laixia erratiko ma zinen, zorak edizak eta improvisazioak eta olako gauzak asko guztien jakuz, ez? Eta, jak tekniko gaur dabien on fire esaten da moduen, beste jamatxu baten biogu, ze tamalez, konfinaute ekuz bertako kidebi, eta ezinbesteko dien kidebi, eta saludo eguzen, eskak? Arratzaldeon! Hola! Hola! Aupa! Aupa, bikote, arratzaldeon! Bueno, konfinaute zauzie, ezta? Bai, domales konfinaute. Jo, koitauek, Ai, ama. Maitan eta irati etxien sartute da gu hemen, Jo, gu hemen, gure... Bai, zueko hor, ja, gu gure gela. Enbidizi apurua beokingo zu, estan eskak? Bai, pena, baina bueno. Amaituko da. Da, bueno, pizkat jake hasi garen, da aprobetxetako dei jau, zelan konfinazat juz, eso si, bakotxa bere gelan, etxien solte, zelan zauzie? Bakotxa bere gelan, ez? Bai, bakotxa bere gelan dute. Gelan zauzie? Aislaute? Guraso ere dauze konfinaute, baina ni nire gelan bakarrik. Da, gelatik urten barek? Karo, nire betanok. Bai, gelatik urten barik. Ba, Ni urtenan bazkaizen bile. Pizkat ulertzen zaitu dut, Pizkat ulertzen, ni beholan egon nintzen Gabon zarretan da, txakurre moduen horre aparte. Da, janari xe pastatzu, amai azpitik gala, oza, ate azpitik? Ate azpitik? Más o menos, Hora, ate onduen deko banketa bat prest, bandeja bat egaz, eta gorri pinte hostie gateko. Familie bertan da bakarrik gelan, Tristie, benetan. Batzu lebroan gara, eta bueno. Ni bajatzen naz, bazkaizen bile, zen gurasoek positibo dienez, bueno. Ba, nina guraso beri bazkaizen duten. Ni gitzinez negatibo munduan ez principios, ba... Hori, guraso esainu midie beti, Importantia hori, bai. Bai. Da, a ber, zer izen da gehien fastizia dutzuen, o faltan gehien bota izen duzuen hori? Jo, ez dakit, baina niri pasaiaten pastizia edo. Bueno, bai, aukiminaren azterketa, oza, ez duaz amaitu azterketako niñon. Aukiminaren azterketa pasen egunien, eta ezin izena bena amaitu azterketa. Orduen hori nau kuarentenan bai ikesten, bai ikeko azterketa. Oza, a ber, aukinot margin gehiago ikesteko eta hori ondo dau, baina hori. Ez duaz amaitu niñon. Azterketatik librau eta peniaz ganera? Jo, aplikadi eza zuen, Ile bete pasat ikesten, ja gurenaren amaitu. Bueno. Bai, azkenin rutina apurtu egiten da, bai. Dana aldatu, dana etxetik, dana bideollamadagaz. Azkenin aspertu ja bideollamada inbestetaz. Abadetxea etorri ezin, irratitik zuen aportazio hori. Bueno, aportazio egin bai, baina bueno, bertan in situ ez, behintzet. Ezta, hemengo giru ez inozu ikusi da, peni igual. Da, beste kuriosidade bat badeku, asko entzun dugu, PCR frogak eta ibili diela eiken da telebizioan ikusten di, batzuen arpeizeko paliotxue zurreti sartetzien nien. Ni pixkat bizitzen dut, baina zer, benetan behain desagradabli da? Ba, nik bakarra indot, oingo indot bakarra, eta ez jat iruditu hain desagradablia. Igual bai da, depende noketen dutun eta zelako mimo hasite dutzuen. Baina, bastante ondo, ez dakit. Zensan, justo ikusena esan, bueno, ezagun batzuk gazkuntau nintzen horre kolan, eta zauztien, bada, plaian sartzen zaren uretan eta ure sartzen jatzu sudurretik, urgaziz sartzen danien sudurretik, sensazio garrina. Eta totalmente sensazio hori okitabetik, bai. Plaian uretara sartzerakuen, sudurretik ez da arnazik hartu bihar. Da oine, azken egunotan nik behintzet entzun dut, oine proba kantza, esan da bi efektiboak dizela atzeko atetik ene. Ez da gite, entzun dut zuena horren barri deko zuen. Bai, entzun dut. Ez da gite, lehenengo, oza, bi PCR ziten di, ez da, lehenengo kuen deko zuen, igual bigarrenak garrapo alzaitue olako gora baten. Ez da gite zelan ikusten dut zuen asuntue. Nik aurrein jot bigarrena eta sudurretik egin. Vale. Eta nik ez dut bier bigarrenik, así que ese. Vale, joder. Da, bueno, azkenengo galdera moduen edo, hainbeste denbora etxien, hainbeste denbora isolatute, eta zein jozuez denbora honetan entretenidu alizeteko? Jo, behitu, gaur gure hotu egunain berba horri buruz, ez? Gure hotu kontau pizkat, zerrein aldozun, konfinatu zauzen nien, eta holako egoera bat, pizkat erosu hau egiteko edo, ez? Da orduen, gaur emangotu eguz, 8 aholku edo,
ze gauza inaldien, olako egora baten, konfinaute zauzenien. Jo, orduen, tarti deko zuen prest orduen jaine. Bai, prest! Bai, dana prest. Ondo, konfinaute zauzin entzulio, Amendeko zabalkoet. Venga, hasi, konfifestegaz. Konfifest. Bai. Bueno, gure lehengo aholku, edo tip, behaldo deitu. Eta gela, eukimidala prest. Oingo momentutan, badakigu edosin momentutan, aldo eskulea bizau lagun batek. Emondot positibo! Eta segidun konfinau bihar garela. Orduen, hori, eukimido gule gela prest, gure zaretasun danak gure gelan sartute. Hau da, hotzen dugu gule gitarrie prest. Adibidez, txutxe gustatzen jakusela, erreserbak prest. Aunque igual bebai da itzaki ona bizi txarrak kentzeko, baina bueno. Eskolanak egiteko materiala prest. Dana prest. Eta holan ez gara ibili bihar gurasoi esaten emon hau, emon beste. Dana ekagu gelan eta listo. Ondo, orduen dana bertan, ez da? Aholkue bertaratzi, ez? Gelan bertan. Zerbeza batzupe, bai? Prest, dana prest. Bakotxak bierrezko ikusten dauena gelan sartute, ez da? Bai. Bueno, beste aholku bat, hau da oso tipiko, baina pelikulak eta serie asko ikustia, hori gure bizun dasune ikusi eta ez dasune ikusi bade ez tozu laukenkin denpora iko lo que sea, ikusteko serie oso bat, edo pelikula saga oso bat, edo barriro ikusi guztera inatzen serie bat, edo zer gauza bat. Denporia dekozu, eta bazteko zunez beste zereinik ikusi eta holan denporia pizkat harino pasako jatu. Bai, hori da. Eta horbe... Bota. Aurrera, gamitane. Ez, jona zirugarrena esaten, baina bueno, komenta. Nik esan minauen hori, oholtzaneko programa guztile deskargaute okitie, espada, ikusteko. Oholtzan. Claro, denpori pastako, ez da, ikusteko. EITB nahi eran bezala, guruz nien, bai. Claro, nahi eran, ikusteko. Txarren agentiek Game of Thrones da, holako, hauza, ikusiko. Oholtzan politxau. Oholtzan, hombre, aizterrazuko jaialdiz eta... Claro, ikusteko, denpori pastako. Bo, neska, aurrera. Bai, eta hildo bardinetik jarraitzen, irakurzaliek irakurtzi gitxi gustagarren, beti deko horre instanterian libururen bat, irakurri barik, denbora barik gabizelako, edo lo que sea. Orduen momentu hona da, liburu barriro hartzeko, zabaltzeko eta aprobetxetako irakurteko. Ondo. Kuarentena bat bebai da oso momentu hona, gauza barrixek ikesteko, ez? Danok esan dugu, nik uste garen pilo bat, jakikie joten gitarri edo zer gauza. Olako momentu baten, ez teko zunien beste zereinik, lortu gitarra bat nun baitetik, zure gelan gorde, eta gero, ikesi gitarri joten, YouTubeko tutorialakin, talako gauzakin, edo gitarri joten, edo josten, edo zer gauza ikesteko, da momentu oso, hizkuntza bat ikesteko, Duolingo gaz edo... Olako mobidakin. Da, gitarri egero, lagun bateri eskatzen botzizu eta buelta hoben bihar izen eskero, ondo desinfektaute, Gitarri kuarentenien bidal. Desinfektaute, ondo desinfektaute. Gitarria azte bi, gela baten sartute, bakarrik. Eta ez aztu, Magic English, por si acaso, kinor, eskure. Magic English. Eta denbora kontuaz bili garela, eta alperkerizaz asko egoten garela. Gelie, eukiten dugu super desordenaute urtien ziar. Orduen da momentu ona, konfinamentu bat, aprobetxetako hori, gela ordenetako, armaizuek bai usteko pizkat, zepetieko uspio bat erropa, ez dugu zenak ipinten, eta leku hartzen. Orduen momentu ona da horrek danak pastertu diteko, eta bai egun gara komentetan, eta azkenean mobilen pasetan da bardine, pilo bat gauza deko guzela, pilo bat argazki, pilo bat konbertsazio horre ez dienak ezetarako, orduen horrek danak kentzeko, momento proposa. Ondo, orduen gelako jarleku ganien dauzen erropak, armarizioa goretako aro ederra, eta mobileko zikinkerizia garbitzeko. Pena bat ni, honek, konbenio, esan esaten da. Zein ender? Trabo, oinakuen narra. Berbari bat egel juna. Espliketan zaizen gauza danak, nikena, esan eukin konfinatu gorintzen, eta ni hor, moien gauza borrau biherrien da, bitazinue ordena biherrien, dana iztenean botata, danaan, argazkize gehiago, borrau biherrien, gehiago, bialdu, pasau, tempora guztitzen. Bueno, emetik aurrea konfinaute zauzienoko, konfinaute ongo zarieno, entzuizu esaio hau, eta mene aholkuek, ez da? Zu ontzako? Aholkuek, hori izan berbe. Aholkuek, Ander. Bai. Bueno, beste zazarri bile garen asko egiten da, urtetan garenien
zer reinventau, ez? Ba, urtetan garenien guztako jakune eitxe. Egize da, egoera honegaz, ezin garela herritik urten, isorretan tabernak zarratute dekoguz, ba, da, pizkat, zaila planak eitxe. Baina, bueno, ba, planak egin aldozuz eta gero, ba, berandu hau ingozuz. Baina, ez dakit, guk plan pillo bat indoguz. Bai. Hombre, Eta, izorreta iz diferent behor dau, ez? Plana gehiago. Herri barruen... Bai, hori da. Eta, bebai, ba, konfinamentuen gauzenien, ba, askotan iten dugune da interneten bebai topau ideiak de, ¿qué puedo hacer cuando estoy confinado? Video tutorial, ¿está? Holako... Como dio pillo bat. Eta, irati eta ni akordu gara, eta pasan hortien, martxoko konfinamentuen, hortanak egonien konfinaute, sortu zien Instagramen, hainbat kontu, ba, ideiak emoten, ba, zer aldozunein konfinamentua. Eta, ba, gaur adibidez, hasi gara begitzen, eta topau dugu bat da hau. Haupa, etxe beste bat egin, etxean zauden bitartean, oporretako argazkizarrak Instagramera igo. Eta, aitortu behar dugu. Nik notela. Eta iratik planteau dabela egitie. Nik planteau dabe, bai. Orduen, egize da hori. Oporretan zauziela, erakustie gentieri, ez? Esarien bitarte, orduen. Bai, más o menos. Edo, que sea, gure ipenak pizkat kentzie. Eta beste bate bai, etxeko balkoie solarium bilakatzen. Gure aldiagaz ez da igual aro honena hori egiteko, baina udan bai, aprobetxa usan asko horretarako. Eta, aunque sea, oingo denboragaz bebai, eguzkizpi bat ja urtetan danien, ba, balkoien ipinti edo lehioen, aunque sea, ba, bai, beti da... Papel albalagaz? Momentuena. Papel albalagaz brillo indizen da holan, ala? Ez. Era naturalien. Bestela, eurixe bada, tagelatik ezin bazara urten, ba, jo, dutxie, ba, bertan. Bero bai, dutxa zube bai. Bueno, eta maiteko guri geixen guztabiakune eiki, ez? Eta egin dugune kuarentena osoen ziet. Era da, poteo virtualak eiki lagunekin Skype bidez. Guk pasa daguz, kuarentenan egon garen, konfinaut egon garen, arratzalde guztizen Skypeak eiken lagunekin berbetan, segure kasuen kuadrillo oso egon gara konfinaute gainera, batanon hartien, Skype eiken eta pasagu zolan arratzalik, bakotak zerbeza batekola, eta gero, garen musiki, bateko bat abastadan animo ginen. Bai, gero, ikesi dut gitarria joten eta kontzertu bat gitarriena, eta holan, pasagu egunek. Eta zerbeza erreserba aukite hor duen dauz importantia, ze holan, egunek posten, ez? Hori, baina gitarrie eraman horrein hartu bida, Ze bestela gero, Paco Lucia barri bat urtengo da bizorta. Ui! Paco y Lucia. Eta. Ja, gure esatarize barrezka deku hemen, Ja, Ander, errespetu bat, Eta, horrek izen dira gure aholkuek. Espero daigun, praktikan ipinteko aukerarik ez eukitie, ez egotik konfinaute, baina, bueno, toketan bada, hordeko zuek gure aportazioe, eta, hori, aberrurrengo kuena badetxin egon algaren iratita bizok, eta danak batera. Bai. Eta, printzipioz gu libre egongo gara datorren barik. Bai, dan ondo barrien. Konfinetan oin. Ja. Así que hori. Bueno, hori agintari famosuen esku itxiko guz. Bai. Gatsa da honetan egunetan planak egiti esan duzuen moduen gitxiago zauzien egoeran egon da, baina, bueno, oin behintzet olako egoera bat zuertetan baiako gu. Baki guzeren. Osa, behintzet gauzak lehun dute itxiko guz, da... Gitarri egertu, geli atondu, da bidizu ikusi. Ezta? Da zerreza begertu, alba. Vale. Eskerrik asko neskak, zuen etxitatik... Zuei. Ganera olako tarte bat improvisaute eta, zelako ondo. Da, jake pizkat hori, konfinamentu espliko eskuzuen zuek bizinen zabiziena, eta lehen gogorak arri eskuzuen, martxuen da bizizen gendune. Orduen famoso izan Stay Omaz taldien kantatxu bat ekarri dugu, Manu Txauk kolaboraute, eta todo llegara kantie, zuentzako, zuzenien. Dejo más, Manu Chao. Ahí queda. En la plazuela no se puede correr, en la maceta no se puede crecer. Piensa que en los sueños siempre puedes viajar, rompe los muros que no
noches ya no puedo dormir, de los recuerdos no se puede vivir. Cuéntame ese cuento del mundo en movimiento, no me quiero arrepentir. ¿Y ahora qué vamos a hacer con el silencio? Cuando suene la campana de la libertad, todo llegará, todo llegará, todo llegará, todo llegará. Cada día me miro en un mundo al revés, cada día me veo en un mundo tan fierro. Cada día yo lucho para no decaer, cada día yo río para no despreciar. Y dice, todo llegará, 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 todo va a llegar, todo llegará, todo llegará, todo llegará. ¿Y ahora qué vamos a hacer con el silencio? Cuando suene la campana de la libertad. Bueno. Elkarrizketa bikaino ginago gure medixo itzelen bitartez. Aimarrez egin bolan. Ba, bueno, ondo onda, ez da, bueno, atara gure baliabideek eta lortugu, ez? Naiz eta Laixa irratiko kidiepe, ba, konfinaute dutxin sartutego, ba, bueno, lortugu zona kartie, da zuontzako entzulio, ba, bota hotxuguz, ez? Aholku batzuk, konfinamentue... Aholkuek hori zina berbi, Ander, bai. Ba, meno ginozu ez, aholku batzuk, ez? Jagitiko konfinamentu zelan pasau, da oingo tartie, Ander? Oingo tartie, ba, bueno, dano hainbeste itxagoten daben tartie, hainbeste gente beti horre, astero, nos hasikote da, jakitiko ez dakiz zer da hemen dau, aio, saio barri zedeku ala. Ator kantari Oier. Ator kantari Oier. Ia, hemen deku Ator kantari Oier saiue, eta bueno, ba, ikusiko, a ber, ez kanta izendan edo, ia genti gazmatu dauen edo ez, edo... Ez da inerreza, Ez da baper zaizen, oinguen be... Holan, golpien teknikoek esate hotxu, tak, presentau, eta ez da inerreza, Ez da erreza, Da, bueno, Oierrek beti pinin dozku gatz, ez da? Beti, saiu eri emoten dutxe apur bat bizitasune, ez? Bere zailtasunegaz, eta... Ba, bueno, eskertzeko inguen be, jente nahiko txok, parte hartu dau sarietan, badeko guzen sare guztietan, bai Twitterren, YouTubetik, Instagrametik, edo dana dalakotik. Eta, bueno, ba, Oierren kantie, ez dakit entzungo dugun edo, entzungo dugu igual tekniko, Oierrek abestu aben tarte txu edo. Aupa Oier, ez da besterik izaterik. Bizitza ez dira momentua, baizik eta momentu itxela. Momentu itxela. Ia, zein, ez da ginik badakizuen, zuek, Asier, Ander, tekniko, nanana kanti hau... Nik badakiz, sare sozialetan jentiek kanta bardin ipini dau, eta horregatiak, ire. Ja, baina, bueno, entzulieri aprobate gora azteko, ez da gite, tekniko, aia barriro entzungo dugun, edo bestela esango dugu ja, Ander. Bai. Ander, bestela entzungu zein izendan kanti edo, zer dinozue, Ander, Asier,
Entzugu. Pini kanti, Barrido, Piniko. kanti osorik ala, oier. Erantzune. Erantzune. Erantzune, Piniko. Venga, teniko, agurre. Erantzune, hemen deku. Aurrera mutila. Na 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 na. Hemen ogin ju oier, azkenien, bueno, esango erantzune, onda abesten, gatibun, arkondarie edo... Arkondarie abestize. Bai. Da, bueno, hainbat persona ogin joguz, erantzune asmatu da bena edo, ez dakinik zelan ikien da bien, baina... Zestuen hainbat pertsona dauz, eta bebai gogoraziko gu, zeinan... Sarixe, ez? Pasan Sarixe, hori, Sarixe, zein. Lorartien proiektu pertsonaleko, oza, maitanen proiektuko... Ba, poltzatxo bat, izango da, poltzatxo bat. Poltxie, ez? Horretan gatu ginen. Bai, ez da. Arpeirrar bipini ostezu da, ez dakit dudan, ipini nozu, beti gabiz bardin. La poltxie, bueno, esan bida, ez? Dekola, bueno, esku zein jedauela, eta, bueno. Bai, eskuz bordaute. Eskuz bordaute, material ekologikuek, poliken, poltza itxela, ez? Zuentzako. Itxela, da, bueno. Da, bueno, hemen deku... Itxan, kamara hartu biot, grabetan gabiz, así keratizu. Hemen deku izen guztize, parte hartu dozuen hone... Ni karton... Parte hartu dozuen pertsona guztizek eta asmatu dozuen hon izenak, hemen dekuz, gorde doguz, hemen kajatzuen izen guztizek. Eta, bueno, oinataraku, ia, oin zein izango da, ni izango da eskue, ia... A ber, apur baten naztauen bihoz. Naztau. Hemen dana legal. Asier deku hemen naztetan. Hemen deku Aimar. Bueno, jakin deizuen, irratik entzuten gaitio zuen nontzako, grabetan gabizela, jakin deizuen sorteo hau, bueno, ez dauela inungo iruzurrik, ez ebez. Así que, bueno, hasiko gara, badoi hemen eskue, barrure. Ia, zein urtean jakon. Txan. Ia, lehenengo nik ikusikot. Da, irabazlie da. Garazi Uriarte, Zorizona, Garazi! Benetan! Barriro be! Barriro! Azte bizan zen! Ia, Garazi... Zer deko nek antes? Irabazia be? Garazi, abonaute zauz. Teniko. Ia ba. A ber, hemen gure dugu saiakera atxo bat deiki, hemen tenikue presentan deku, baina, bueno... Posible da, igual, Garazi gaz... Garazi, loteri xe berosi biko zu, Bai, toketan jako, Garazi. Ez que. Toko jako masaji, Masaji, bai? Masaji, oine, bizkarra ondo zainute dekola, oin poltsi, ez? Poltsi, oine. Pizu eruteko. Oine, jake konfinamentu inguru garaio horretan aurrezti errezan, oine gaztetako, baiko, da poltsi beteteko. Hoxe. Da, urrengorako igual, Garazi nizinak kendun bikoz. Ez parte hartzen dauen guztia, jako aukeri. Eta genik hemen bate Garazi nizinak birritzen sartu da besan edo, baina hemen... Ez dakit tongo horik edo badauen, baina, bueno, hemen deku, Garazi, ia, lortuku kontakteti edo ez? Ez teku. Itxan. Ia hartzen duzkun. Teniko? Ia, ojo. Ia. Ojo. Ia suerte dauen, Ojo, deike gabiz, Garazi Uriarteri, ator kantari oier lehiaketako irabazlieri, deike gabiz. Jake deitzen hasi garen, dana egitu bitxu. Aprobetxa bitu telefonue al 100%. Ja, esan dugu moduen, ez? Badeko guia telefono zen bakize eta... Venga, barrido. Barrido. Zaitu bigara. Azken saiakera bat emogotzegu, Garazi Uriarteri, ator kantari oier lehiaketako irabazlieri. Ordu, Da, bueno, berak ez daki irabazi dauenik ondino, baina, bueno, emongotzegu emetik zoritxonak eta esplikako txau, irabazi dauela Barriro tartia. Jesus Maria, ez da hartu. Ez da hartuko. Peni. Garazi hartu izu telefonue... Badakit, pista temomio destiela Garazi eta telefonu oso lagun honak beti desbandaute bilen dira. Peni ez teketela etxeko telefonue. Ez teko gu. Kametzauz. No, ez teko. Itxan. Zer, Ander. Gizionari ditu gotxe igual. Bai. Ez da gen. Bai. Berari emango txeko bestela, notizien. Ze, haue jakin daizuen, da lehenengo aldize. Itxan. Ator kantari oier zaiuen irabazle ditzetxegun. Ojo al Cristo. Ai, ama. Ojo al Cristo. Hola. Asier. Aupa, Garazi. Markel. Arratsaldeon, Garazi, zenaz, Markel. Ander, naz.
Hombre! Zer dinozu, Ander? Eta Aimar, Aupa, eta grazie. Asier, Aupa, eta... Aimar. Arratsaldeon. Bueno, aupa danori laiziarri ratia. Aupa! Ba, hemengoz grabazioen, eta eske asuntu da hain kuriosu, Barriz be, sosketa bat indala, sosketa legal bat, grabaute dauela, eta berri do grabazio zule, garazi. Bueno, baina, pentsauko, deketa suerte asko, baina suertie beste bateri pasa bihotzetela, así que barriro izue sosketi, Zelan ba. Bai? Hombre, ya bibidere pentsauko jentik tongo dala, eta ez, badago jente asko parte hartu dauena, eta aurrepen merezi du da biela pizkat, así que... Bueno, nik esango nuke irabazi dagoela, guztiz legal irabazi legal izan da, grabaute dau, Zuretzako gure hau. Grabaute dau, gure arpexe begrabau, Bueno, bestela erabakixe zeuri da, Bestela gure bauzu, jake zuzenien zauzen, ingo grabako barri do beste bat. ¿Zuzenien hau ganera? Claro, zuzenien. Ai, ama! Claro, Qué fuerte. Garazi, gero Surprise. Azaldu bioskuzu zelan sartu zaren abadetzera giltzi barik, eta zelan sartu zuen zure papeleta gure botera, Hori azaltzeko deko zondiño pendiente, Jo, zerako kuadrille, madre. Nik ez tofakin abadetzeko giltzik eta genti edeko ni, baina antza bai. Eta boletuk eta iteko be, aukino denporie, eta sartu dazdanak kajala, así que, joder. Bueno, zelan sabizi ondo ala zer? Ondo. Bai, posik. Hemen Lorartien proiektuko poltsa bat sosketatzen da, bueno, ez dakit zelan itxik. Parte hartzen zuen lehiaketan. Zuepai famauek, ondarretarrak esaten da moduen, oza, kriston patrocinadori edeko zuez, oza, ondo. Zueke famau izase, famau. Hori. Da, bueno, zelan itxigu kontu orduen, garazintzako poltxie, bai, ez da, garazi grabaute dau, sosketie, zure izina urten dau barriro. Bestela urde biko zaiu, urten bizu. Ez da, bani zein zingo urten bide, urrenguen, bialdu estrangeiz edo, mesu bat edo, esagertzeko sosketan, ez dakit. Ze, bestela urrengo zuretzako izango da. Segidu parte hartzen, eta, bueno, urrengo garazi urtean bada, ja, paso ingu. Hori, baina, oinguen... Edo ez. Deitu ingo da gero zuk erabaki. Vale, oso ondo. Vale, garazi, hori, Lorartie proiektuko esku zeiniko poltzie, zeuretzako, da eskerrik asko ator kantari oier lehiaketan parte hartziarren. Beste behin. Eskerrik asko, hori da, beste behin, placerba da esateoten moduen zuri entzutie, hemen zornotzan gauzela konfinaute, zuen barrizek entzutie eta oso ondo dau, eta hori gora intxizak dan hori, Bardin. Eskerrik asko. Zue pegor segidut, egongo gara. Venga, agur. Agur. Bueno. Itxela. Jamadi zuzenien eske, hau ya, laizi irratia, osea... Ni badinot, garazi ez dakit badetxeko bentanatiko sartu dan, edo, baina... Sozer hemen pasau da, Sozer raru ebili da, bai, horzier. Ia, hemen telefono zenbakiz lehen bemondu, eta gure baduzue bertan be, kejaren bat edo sugeretzizaren bat ipini, abadetxeko bentanak edo izteko, edo atiek edo, bertan deko zue. Bueno, da oin lehiaketieri pixkat jarraipen emango txegu, merezi da moduen. Eta aste honetako sarize, arroiabe ardautegiak emoniko sari bada, eta zei pinen dago, ez dut irakurten ondo. Ia, zurarekin ondutako garagardoa. Da, baina botille, botilla eder bat, ez? Botilla eder bat. Oro markaku, ez? Bilbao oro markaku. Bai, esan bigu, kapitaleku. Detaile polit jaukin jau arroiabe ardantegizek, arroiabe gure dabe, gogoratu gure dugu lemie. Geukipin llego lemie, baina, bueno. Edizio mugatu edala, aurten 800 unidad de botillaratu direla epintzen dau, eta, bueno, geuk deku hemen, zer, 800 ipintzen dau, da. 800? Jo, tekniko. 800? Ia, tekniku hemen deku informazio pasta, baina ez da berbarik egiten, eta... Despisten agolazten da. Ez dugu lertzen. 800 botilla die, eta, bueno, hemen deku 333 garrena, gure entzulieri banatzeko, ero, bueno, matematek etxe erun deizen. Hoxe, urrengorako parte hartu da, bueno. Bueno, sarietan ipiniko argazkize, zein dan botille eta hori, eta, bueno, pizkate hasiko gara leheketeri segi emoten, ez? Bai. Gu juten gana pola riendas... Bai, baina paduz gugu ja, oierrek pinezkon desafizio entzuteko. Ia ba, aste honetako oierren erronkie, zein da, nia esmatxo zuen.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. No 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 no. Aupa oier, osea... Nik benetan, pentsabot entzuten egon garen bitartien, amaitu dela, baina gero, paroien jau, da, barriro. Vuelta el trabajo. Nik susmoa deket. Bai? Tamborradako kanti. Kontxo, izen leke. Ez dakigu, ba? San Sebastianak hemen urbil pasau diela eta... Nik ez dut oso ondo harrapau, ia, ez dakit, barriro entzuterik edo badeku, ala? Ia, entzungu barriro? Ia, teniko. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. No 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 no. Aupa oier. Aupa oier. Ez da besterik esat. Gazdeku. Beti gaiz bardin, eske itxela. Da, astetik astera, desafizio handitxau, Entzurientzako. Erronkie gorantzadoie. Así que badakizue, gure baduzue arroiabe ardandegiko garagardo, Garagardo botila bat, zuretan ondurikue. 8 unidade bakarrik diez, eta bat zuentzako izin leike, así que parte hartu sarietan. Hori da, betiko moduen, bialdu traola kantaria edo kantari izan? Kantari da. Kantari, bai, sarietan, zein YouTubeen bertan, edo, bueno, bestela hor deko zue gure telefono zenbakize, 6-5-0-9-5-5. Barrido esangote? Ia. 6-5-0-9-5-5. Oinguen ondo, Ikesten azinaz. Da, bueno, hau izin da aztion goleaketie, soizena garazi sari jerun dozu beste behin, eta, bueno, ia tren aztien, no kira bezidon da ben. Erdilo hartu ninun zure telefono deizek ez da binorretzien eta pasatu zaitez geldi egon ezinez hartuztan gorputzien da nervioso pareu segundu bakarrien da prakak ezin sartu helduko nazela berandu ezin lotu argondarie ezkiarak berantz panoiek. Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren dida gure artien, sortu zan rollo txue, portaleko atien, lehenengo kalentoie, igo gaiu arruen, fuera lotza guztizek, da prakak ezin kendu, ezin izeko dotio zaztu, ezin kendu argondarie, sofaren ganien etxute, bilur bari. Zubiluzik Zoro moduen Maitatu ginen
oien deitu nahi zunien da solo moduen jarriko gara da probatu genuen estizen mozturrek sartu be solo moduen jarriko gara da gozatzen goiza helduko da alkarreri lotuta solo moduen jarriko gara da probatu genuen estizen mozturrek sartu be solo moduen jarriko gara da gozatzen goiza helduko da. Eta oin, gatibun alkondaria kanti entzun da gero, beste tarte barria dakargu. Bai ala, beste bat? Osea, itxela tarti, Itxela. Itxela, osea, beste kolaboratzaile bat dekogu, eta... Epa, Laixiar irratiko taldi badoi zabaltzen, Eta benetan esan bidot, eske Euskadi Irratia, Kaena, Zer, eta honetanak atzin itxibio guzela, zema eta teknologia gehiago sartzen gabizen, gure mamile hasten dabil, eta ez dakit presentazioari bidauen, bera bakarri presentako da, eta hemen gure seksiño barrizia. Hau pagabon isorreta eta inguruetako satelite guztizeri. Hau Laixiar Irratia da eta atal berri bat aurkeztera nator. Isorta tropikala aukingo dau izena eta bertan eguraldi iragarpena ingo dugu besteak beste. Teio zabala hundiari be, kompetentzia haiki da asmua, así que imagina. Azteko taben bihar larun bata, mendebaldeko aize sakarra aukingo dugu, sakarra biliko da ratxa fuertiekin, beraz badakizue. Euritakuek eta gona laburrekin kontu zibili bi errestanen bat pasau ez daikien. Eurize be politiongo dau batez beharratzaldien eta temperaturak desente bajatuko die. Beraz, botelloi haiki aurreikusikia aukin zuen hartaburu guztizek badakizue zerren bido zuen. Etxien gozo epeletan geratu. Aurrera jarraituko gu igandia, zigandien be, negu giro espero dugu, aizie injertzu biliko da mendebaldetipe bai, aurreko guni baino pizkat lasaitxu, baina landa ben jertzu, eurize botako dugu batez begoizien, eta temperaturak beste koskatxo batengo da bepera. Baliteke, hanboto puntie pizka zuritute ikustie. Así que bueno, negue pizkate bueltan dator, tarte laburrien badabe. Eta hortik aurrera zer? Iragarpenak egoaizie pronostiketan dabe beste egun batzuetan. Ta badakizue, ganbaratik pizkat kaskaute gauzen ontzat, kontu zibilidiko gara egoaiziaz, bakizue, egoaize, eroaize, así que bakizue. Baina badakizue zer esan dauen bebai, esaera zarrak. Kandelario hotz, negua motz, kandelario bero, negua gero. Eta, precisamente, Kandelario eta San Blas buelta horretan, mangutxetan ibiltzeko moduko denporia datorla emoten dau. Así que nizue izango banintzen, enabesan, armarizotik, gordeko, bufandak, eskularruek eta gainontzeko enparauek ze otxaile ondino, otxaile bere laburrien luzia izeten da eta sorpresak egongo diez seguro, erdialdera. Baina landa be, gaztiek eta esain gaztiek gauza bat esango txuek. Afizionau egara gu eskara profesionalak eta badakizu ezerrein goizero. Badezpada zerure begitu, guri kasu handirik ezein. Eta amaitu orduko gauza importante bat, badakizue. Andoni Aizpuru for president beti. Hala ekipo, izen zaitezi ez orion txuek. Eurre! Aupa unai, itxela tartea. Peio Zabala, Urko Aristi, Anna Urrutia, dana gatzin itxio zonek, Bai, egura dize txorrada barik, Andoni Espuru esan da berak, baina nik esan nuke Unai Etxeita for president beti. Beti. Da, bueno, eskerrik asko olako tarte polit bat sortzi erren, izorreta tropikala, ganera kompromisu hartu dauen astero guri asteburuko denporie pixka eta espliketako zer datorren, zer ez datorren, zer ezein, txaketa gorde, kendu,
Bueno, ia invitazio botakotzi hau da, ia urrengo astien bertara. Bertara. Bai, albada bertara, oa. Hore badau, unaik, hemen gauz. Hori da, eta, bueno, gaurkoz hemen itxiko gu, hau izen da Laixi hartzen 06 atala. Aupa. Eta, bueno. Da, eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko niri. Eskerrik asko Asier, da eskerrik asko dan hori, da entzuli hori. Gehien bat entzuli hori, eskerrik asko hau posible jarren, espazen duen entzungo, aspaldi itxigen duen, entzuten dozu, así que entzule bat dauen artean, guk hemen jarraituko, eta, bueno, placer bat itxengo da gu hemen jarraitzi, eta beste barik, Gabon eta ondo ibili. She should be quiet, or she could be the next. Jane Holland is the next. It was just a deal between Jerry and I. He couldn't pay his dues. I gotta make it right. Jane Holland and Jeff McCarthy for a few dollar stuff. Too many times the blood has run on this one. Has run on this one. Two a.m. in a foggy night, so we're knocking on the door. Ain't got no choice, it's my love. It was just a deal between Jerry and I. He couldn't pay his dues, I gotta make it die. It was just a deal between Jerry and I. He couldn't pay his dues, I gotta make it die. And take a look around, no machine guns on the way. Hey, so I decide to go home, a town down thinking of. She is a country girl, putting me without all done. My God, this widow, oh, no, no, no. I gotta run, run, run to the river, run, run, run to the river. I gotta run, run, run to the river, run, run, run to the river.
a hot run on the swamp. 2 a.m. in a foggy night, someone knocking on the door. Ain't got no time, it's my last. Paradise morning, my brain